Bueno, han sido muy duros porque según los testimonios que he recibido, que he recogido hoy en la prisión y hoy también en la Audiencia Nacional, ha habido casos como el de Xabier Alegría, que ha sido a quien le han practicado en la bolsa, según ha confesado él. Juan Mari Torrealday, una eminencia de la cultura vasca reconocida por todo el mundo, ha sido golpeado innumerables veces, según me ha contado él también. Yo mismo he recibido dos sesiones de bolsa. Estamos muy preocupados por la situación de Josu Mungia porque oíamos constantemente rumores, incluso el trato ha sido del tamaño que nos dijeron que Martín Ugalde había fallecido en un supuesto registro que habían realizado en su casa. Entonces nos presionaban en los interrogatorios, con incluso amenazándonos la muerte de Martín Ugalde, a quien desde aquí deseo una próspera y que cumpla otros 250 años más. Pero el trato ha sido absolutamente cruel, es increíble hasta que no lo pasas que haya esos oscuros en algunas instituciones públicas, esas sombras de legalidad, de legitimidad, de democracia, y que haya gente que con el amparo de la fuerza trata a la gente como se han tratado a nosotros. No vale para nada el derecho, no vale para nada ninguna constitución, no vale para nada recurrir a la posibilidad de negarte a declarar, incluso los otros periodistas que podemos contar con el secreto profesional también nos lo admiten en la Audiencia Nacional, no, y a mí, ayer, no sé cuándo estoy, pero ayer el juez me admitió en todo momento todas las apelaciones que hacía el secreto profesional. Cuanto más apelaciones hacía yo concretamente, pero las interrogatorios individuales hacía yo al secreto profesional, más flexiones tenía que hacer, más duro el trato que tenían conmigo. Es increíble y desde luego no os lo deseo a nadie que un día tengáis que enfrentaros a una situación como la que nos hemos tenido que enfrentar nosotros aquí. Seguimos preocupados, como te comenté antes, por la situación de Pello Zubiria, porque nos han contado barbaridades sobre su situación, pero ha sido una experiencia inolvidable en la peor y más rastrera acepción de la palabra. El juez del Olmo establece unos lazos entre su diario y ETA. ¿Qué tiene que decir ante estos hechos? Eso es cierto que los únicos lazos que tenemos son con los traductores y con la gente que todas las mañanas acude al kiosco a recoger el correo, que espero que se dupliquen después de esta razzia policial. Espero y deseo que así sea, que tengamos nosotros los que estamos haciendo Egunkaria y sobre todo estos... Estos compañeros son impagables por haber tenido la capacidad de hacer un periódico y conseguir que Egunkaria, y aquí en adelante egunero no haya faltado nunca al kiosco, y esto solo debemos a esta cuadrilla de profesionales del periodismo euskaldun. Venga, aurrera, Martxelo. Bai, Martxelo. Venga, Martxelo, aurrera. Lasaiago posible baduzu euskaraz jaso duzuen tratuari buruz. Tratu krudela izan da eta giza lege guztietatik kanpokoa. Ez da eskubiderik Juan Mari Torrealdairen kasuan, 2 urteko Juan Mari Torrealdai eminentzia baden euskarazko kulturan, euskal kulturan, horrela tratu jaso izate, halako tratu jaso izana, ez? Berak komentatu dit sekulako jipoiak jaso dituela, egurra handia eman diotela, badakit Xabier Alegriari ere bolsaren sesio bat egin diotela, nahi bin dizkiate. Eta lehen esan dudan bezala, oso kezkatuta beste batzuen kasuan ez dakit Iñaki Uria eta Xabier Olariaga ikusi ditut, baina ezin izan dut haiekin hitz egin, eta orduan ezin izan diate transmititu zer gertatu den haiekin, baina beste zenbait kasutan ere oso gogorra da. Ezin da sinistu nola den posible 2003garren urtean egotea holako beltzuneak holako instituzioetan, eta ze errugabetasun dagoen eta ze impunitate dagoen, horrelako praktika batzuk eramateko orduan. Berdin zaie edozein eskubide aldarrikatzea, berdin zaie zure egoera, berdin zaie esatea ez dakizula, berdin da, zer esan behar duzu, bizirik aterako zara handik. Nere kasuan gainera lehen ez dut esan erderaz, baina euskaraz hitz egiteak lehen abantaila behar du. Nere kasuan pistola bat jarri zieten buruan eta pistola baten tiro hotza, balarik gabeko pistola baten tiro hotza egin zidaten, beste behin ukitu arazi ziaten pistola bat, larrugorritan jarri naute, larrugorritan, lau hanka ibili arazi naute batetik bestea, egin ditute milaka ariketa zea, eta errespetu falta izan da Euskal Herriarekiko, euskal kulturarekiko, euskararekiko, euskaldunok nahi dugunarekiko, gure borondatearekiko, etengabekoa izan da. Etengabekoa eta atsedenik gabekoa 5 egunetan. Nolanahi aurrera begira euskal gizarteak eman duen erantzunarekin eta Egunkariaren proiektu berriarekin jarraitzeko gogoz. Niri lotsa ematen dit, pentsatzea nik deskubritu dudala tortura ez, eta orduan, ez nuke personalizatu nahi gure kasuan ematen du orain arte ez dela gertatu eta gu garela, tortura deskubritu dugunak, ez? Hori lehenagotik bada, eta orduan nik uste dut badala garaia euskal gizarteak behingoz, hartu ezan hori bere gai propiotzat eta ez dezan utzi. Euskal Herritik kanpoko indar polizial batzuk etortzea Euskal Herrira, jendea hemen bahitzea eta eramatea hango instalazioetara eta han sudurraren puntan jartzen zaizkien krudelkeri guztiak egitea. Uste bada garaia tortura gai seriotzat hartzea, ez gara trafiko istripuez ari, errespetu guztiekin, ez gara beste istripuez ari, ari gara torturarekin, ari gara duintasunarekin, ari gara ez bakarrik jendearen duintasunarekin, baizik eta herri bezala antolatzeko daukagun duintasuna. Ezin dugu onartu kanpoko indarrak etortzea Euskal Herrira, gure gazteak eramatea harea eta nahi duten egitea. Uste dut, gaur egin behar den reflexio hori da, eta bildu behar ditugu indar guztiak behingoz bukatu dezagun impunitate horrekin. Eta egunkariarekin jarraitzeko gogoz. Bai, baina, bueno, nola lehen esan dut, ez dago munduan dirurik ordaintzeko, gure inguruan biltzen den jende hori, eta egun hauetan erakutsi duen prestutasunagatik eta trebetasunagatik, atsedenik gabe edo hutsunik ere, hutsunik egin gabe, edo hutsik egin gabe egunkaria berriro, kasu honetan Egunero, berriro iritsi dadin kioskotara, ba ni seguru nago, hori eta askoz gehiago egiteko gai izango garela, holako talde humanoarekin, halako talde profesionalarekin eta baita euskaldun askoren laguntzarekin.